Bai, beti esaten dugu, helikoteruan irudia, agian ez dela jatorretakoa, baino dudik ez dago, jatorri ikusten dena eta garbi hori aurrera aruntze joan dela, eta gero, bigarren puestako hor daude, Hondarribia bigarren kaletik, eta Astillero laugarrenekotik, eta gehor xokon bat egiten du, hirugarren kaleko Donostia Arraun zertxo bat atzea, Pentsatu dugu, Donostiarrek hasieratik nahi zutela, barruan duten onena ematea, pentsatuz gero agian etorriko zirela arazoak. Aurrera Valentin, beste protagonistaren batekin. Ez, 2 segundu besterik ez, bigarren txandako sosketaren berri emateko. Lehen kaletik Trintxer beharituko da, bigarrenetik Donibaneko, hirugarrenetik Iran, eta laugarrenetik Kostape. Hor dira beraz datuak, eta favoritoa handiei begira, eta aurtengo demoraldian izandako lanak, eta joan zen edizioan izandako burruka aztertu eta gero, Orio eta Kostape ipini beharko ditugu txanda bakoitza irabazteko favorito nagusi bezala. Orio lehen kaletik ari da, eta bigarren txandan Kostape, laugarren gotik joango da. Korta, nola ikusten duzu hau? Orio hemen erresirazte bali madu, pentsatuko du, uno obiotetan, bat obiotetan, no? Baina hori estropa bukatu arte eta ze pasatzen arte guga esan dagoa bestu zarbarioko, no? Aixerri, bigarren txandari buruzko kale zosketak komentarioen eman merezi du? Komentario hori, orain arte denan hauean dauden gogorrenako indartzuenak Orio eta Kostape eta dira, eta esan kalea Kostaperiona tokatu zaiola laukoa, bigarren txanda horretan, hori esate bateako txarrena tokatu zaio, baina izugarrizko lan egiten ari dela, eta hor gauzak neko estu egongo direla. Gure utziak emandako irudiak ari gara ikusten, eta ez dakit aizeak, Jose Luis Korta ere hain keinu batzuk egiten ari da, ez dakit aizeak ez ote denola bolada batzutan indar gehiagoz jotzen? Momentu hortan ikusten da itxas gainala beltzago ilunago, no? Iluna, banderak ikusten dira pixkat, bariteke txuasko zean bat ezatia, no? Ikusiko dugu, danok ez pertsonaz gehiago eskutia, no? Eta honenak irazin zela, no? Zan nire, igual dia txartu indiko irazin zeitu, no? Nik egia zango izut, Jose Luis, hau behar bada nire ohitura zar bat izango da, edo gusto berezi bat, baina nik gustatzen zait beti Donostian, egun batean itxaso ona, eta hurrengoan txarra. Honena frogatu behar du, honena dela, era guztitako eguraldiarekin eta era guztitako itxasoarekin. Polita esaten da, no? Lego hori jo bezala treinero atrabeska, olatu bat hartuta, lantzan, no? Abilaria. Txartxarraren jo ez da ona, no? Baina izan zait gaur girona dola arraun ninteko. Eta pixkat berdeokin, egualdi berdeokin, askotan polito esaten da ikusi berdan entzako, no? Aixerri, zure eritzia? Eta gehien bat, ohituta ez gaudenez, pixka bat ikusi nahi izaten dugu, patroian trebezia ere, patroia badirudi, hor daudela eta ez errez dutela egiten, baina horrelakotan lana iniazte zaio, eta berentzako dudarik gabe entrenamento bat ere da, Hemen dugu kanpoko balizetako erreferentzia, hor da gure helikopteroa oso egoki kokatuta, Jaun Andreok egundoko zuloa sortu dute, eragin dute horre arraunketa onari eskerre Oriotarrek, pentsa nolako abantaila lortu duten, eta une honetan pentsatzen dute Astillero izango dela bigarren Hondarribiaren aurretik. Hor da Orio, 10:14, behin-behineko denbora guk harturiko erreferentzia da hori. Astillero doa bigarren, Hondarribia hirugarren, Donostia laugarren. Astillerorentzat oraintxe 12 segundu gehiago, hor da Hondarribia 15 segundu gehiago, nik uste horre nahasketa txiki bat izan dela, 15 Hondarribiarentzat bigarren kaletik, eta 19 gehiago Arraunentzat. Kontuz ez nahasi, beraz abiatu dira bigarren luzean baita ere, Orio nagusi eta abantaila handiz, eta honek jakina egundoko esedea ekarriko dio bigarren luzeari begira. Korta, izan ere orain abantaila hori aprobetxatuz nahi duten tokira joateko posibilitatea izango dute Oskar Rodríguezen gizonek, alegia lehen kaletik bigarren gora joateko modua izango dutela. Duderikan gabe, no? Guantake, nik beti kontxan kanpon buelta duta baia erdia rumbo hartzen duzu, no? Nere idea hori izan da. Gazkeneko momentuan badakazu noa jutia, baino han kanpotik behar duta hemen ikusten duzu zulo bat, eta beti nire rumbo esan ez da behintzat erdia behintzat, no? Eta irutzen zait hori kondula zakeoan hori jok, eta gero daka da irutzen tokia, olatuak egin lautzeion tokiara, ara jongo da, no? Irutzen zait pixkata, baina ikusi da gaur hemen kanpoak uten, unokuan erdi zamarretik anjundala, zeruke aukera daka erdi-erditik etorri, eta azkeneko momentuan nahi dut tokia jutia. Aixerri, nola ikusi dituzu kanpokaldeko ziaboga horiek? Esan ez, pixka bat Kortak esan du nahi, itxasoa neko zabala leku ematen dizu eozin maniobra egiteko,
eta gero, esan behar dugu hemen luze hau bikoiztu egiten dela. Esan duke guain estropada erdian doaz, eta beste estropada normalean luzeak motzaua direnez, hemen erdira hartzeak gila ez du denbora galdurik eta ez metro galdurik gila ez. Orduan hori hartuko dute. Eta batetik, sarrera urrutira ikusten da, eta beak esan duna, pixka bat erdira ibilbide hartzen duzu, eta hor jokatzen duzu hauntzoxio, nutxoxio ez. Abantaila zeibitzen zaizu, Baxerri ez alda hundi xamarra? Momentu bat, Valentin? Abentaila oso ona da, handia, eta behar dudarik gabe orain errematatzea aterako die luze hau, gehatzen den barrurako luze hau, eta pixka bat begira, urrengo txanda lanare oso gogor eta txarra jartzeko. Aurrera, Valentin, zure txanda. Bueno, amén don Ángel del Castillo, vicepresidente de Astillero, segundos a la salida de la maniobra. ¿Cómo ves la situación? Bueno, pues oye, ya muy difícil ganar porque competir con Orio y ya sacando todos esos segundos que te saca va a ser casi imposible. Ahora, oye, puede ocurrir cualquier cosa, aquí ya sabemos lo que veis, en la concha. De todas formas, ¿ves posibilidades de entrar en la tanda de honor? Pues yo creo que sí, con ese tiempo que se ha hecho, creo, pues oye, esa es una opinión muy particular mía. Estamos, por lo que estoy viendo a través de los monitores, estamos remando bien, con mucha tranquilidad, nada de pasándonos de paladas, ni revolucionarnos en esos momentos, y creo que podremos entrar dentro de esos cuatro en la tanda de honor o tanda. No, yo no llamo tanda de honor porque no me gusta, porque puede ocurrir al otro día cualquier cosa. Ángel, que haya muchísima suerte. Muchas gracias a vosotros. Ez dakipa, ez ote dabilen oso alai Astilleroko lehendakari ordea, izan ere badirudi orain bueltan Hondarribia, Kantabriarrak baino hobeto datorrela, Korta. Ala maten dugu, hobeto datorrela, no? Baina Astilleruntzako golpe handi esango zen, hori jo gola deitea, bandera irazteko ilusioak inatera, gaurren atxea geritzea zaila dagoan arraunin itea, no? Egitzen zait, bai Hondarribiak eta bai arraunek ikiari estutuko dula, bukera. Eta Baxerri, txalotu egin behar dugu Donostiarren lana, Donostiarren oso lan hona egiten ari da, ez da atzean geratu, eusten ari da, frogatu dute denboraldian zehar, maila politean ari direla, eta Astillerok ezin dio, iesi Donostiarren utziari. Beti aipatzen da, hori Donostiarrak